Kaixo, dakizuen bezala, osasun krisi oso egoera larri baten aurrean gaude. Birusa aurre egiteko modurik onena ez kutsatzea da. Horregatik, etxean gelditzeko agindua eman da, orain arte egiten ari zareten bezala. Eta derrigorrez bete behar dugu, denon osasuna arriskuan dagoelako. Udatzengotik, esan nahi dizuegu, esandako neurriak bete behar direla. Higiene aragoa bete, erosketak planifikatu, ahalik eta gutxien ateratzeko etxetik. Eta udaletxetik eta beste erakundetatik eman dituzten aholkuak jarraitu. Beharren bat baduzue, udaltzaingo edota gizarte zerbitzuetara deitu eta koordinatu egingo gara. Eskertu nahi dizuegu egiten ari zareten esfortzu ikaragarria. Etxetik irten gabe egoteak gure lana izugarri errazten du. Elkarri lagunduta gaindituko dugu egoera zail hau. Eskerrik asko eta animo.